indarrak laguntza itzala jaun sugoi. Nik txikitan ez alakan ezpatek. Errebide bi, ekarri krispeta batzuk, mesedez. Betxu joaten ez ni, zergatik ez duzu bidaltzen trespeo. Ez dakit non dagoen txatar poltsa hori. Agian, txatarteki batean, falta zaion torlokoaren bila. Igual ireak eran egon gutuk, txatarraz. Moski, xetarra nokola, jarlotes. Zure aita soldaduzkara joan zen, zure osaba soldaduzkara joan zen, zure aitona soldaduzkara joan zen, eta zu? Zer egin behar duzu zu? Zuk ere jantzi behar duzu uniformea? Utikan kakazar hori, militarrak pikutara, Euskal Herriak insumisioa. Baio eri ere, ai, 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 intsumisioa. Hostia! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Ai, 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 ai! Coca-Cola dator! Coca-Cola, ama, Coca-Cola! Washing, washing! Washing, washing! Coca-Cola, Coca-Cola nahi dut! Coca-Cola, Coca-Cola! Coca-Cola! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Nahi txiko! Ai, ai, ai! Coca-Cola, Coca-Cola nahi dut! Coca-Cola! Coca-Cola, Coca-Cola, mesedez! Coca-Cola! Coca-Cola, mesedez! Coca-Cola! Coca-Cola, Coca-Cola! Coca-Cola, utzi! Coca-Cola, Coca-Cola! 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 Eskerrik asko santa! Coca-Cola! Ados jaun Andreok, hemen gara urtero legez, gay, lesbiana, trans, bi eta oroar maitasunaren alde eta homofobiaren kontra gauden guztion festa handi hontan. Aurten gainera, baga telebistatik Berlinera etorriak, Josean. Bai, Xavier, eta girua ikaragarria deke, haudek festa. Harrigarria duk, ze paketeak garen Euskal Herrian ligatzen. Noizko sexu iraultza? Sexual herriaren nazio eraikuntza? Gustatzen zaidak kontzeptua. Neuk altxamendua jarriko diat herriaren zerbitzura. Beste herri batzuetan herrizago ibiltzen dituk. Apostua egingo diagu. Euskaldunok demak baizik ez gaitik teman jartzen. Gustoko baten bati fitxak sartu bai ala bai aste hontan bertan. Baina, kokotekolekin abil, ezta? Bueno, batzutan gehatzea gaituk, baina bitxori libre gaituk. Nolakoak zareten gehiak, Beti lorerik lore, Betu, egingo diagu gure gustoko lagunen izenak idatzi eta ateatzen denakin sai hau. Baltzio potroik. Oso ondo. Ze jokauko diu? Txikitan bezala, galtzen duena, bi egunetan bestearen esklabua. Oso segurua ho, Bale. Ados. Jesus, gau ere ematen dik barrura jauzi egiteko, Josean? Bai, bueno, gu emakume jantzi, egik Tolosako inauteritan da. Hemen diotenez, ez dago garagardo fresko batzuek ezin lor lezaketenik, Josean? Baita, eharraz hauek gaina. Garagardoak bakarrik, Josean? Xavier, nik azken txapela aspalditxo jantzi ninda etzakile ba. Jo, ez zuke gaizki emango hemen zuriz jantzita, Josean? Ikere, Xavier, zor ginen laratzeko alkondara haiekin. Martxa hontan konexioa eten bertegu, Josean? Tui, Xavier, eantzak garagardo pixket. Bueno, hazi ahi, nahi baek. Ia ba, zein izango da izena, hemen dagoena. Izango alda Antonio edo Mikelena. Hemen. Luismi. Eta hau zein du ba? Zaietok hau zaitek, kakazarra. Ze ba? Mutil jatorraek eta guapue, baina erdaldunaek eta nei euskeaz kostatzen bazaitek erdeaz, uffa.
ba, apustua botata zeoki. Erretiratzea laiz. Ez, hoi azkenaek. Bueno, oain nire txanda, alube. Hau sorpresie. Zeba, zein tokatu zaida ba? Esan ba? Esan ba? Bego, Ostia! enekien gustoko guala. Tira bai, baina bestein bat bezala, Poltsan izen asko sartu dizkiati. Lazai, lazai. Ta guain zegingo diat. Ez esaten baziak, taldian arraro samaribiliko gaituk. Eta baietz esaten baziak, dena nahastuko du berdin. Apustuek, nahi ba ekarretirau, esklabo. Ez, hori azkena duk. 21. mendia, baina ura lengo bidetik. Beituz ez herrikorta. Baineska, haze pari. Banik ez dut jasu bihar bitxarri hauena. Nik ere ez, baina nazka ematen du olako txe batin bizitziek. Beitu, jarrina espero neban. Ondino, amaz bizi da txarri hori, baina ini, non da pelikuletako gehie? Etxie txukun dakana eta sukaldian artista dana? Iñaki, Dani, Javi, Aitor, Nacho, Mon, Uraitz, Iban, Álvaro, Txerra, Aitziber, Zurine, Olatz, Esti, Usue, Marta. Ze izango te dau? Bo, zena edezuean, gonbiauta zauete. Mira eskeri, atea garagardo bat. Nei bebai, ta sardalata, gombite hau ta aurpegi alai hori. Ikezaldek ezer nahi babas. Atera garagardo bat neri ere. Pinga, mingaino izaltzan. Ez tek ezer asko, baino, tira, azo mutil bat ezagutu nuen da Ezagutu? goitip bera. Ta guapuzan? Etxea papelin bildute amateko mugukue. Ui, zapata askau zaiteki. Harri, lotuko mesez, bizkarreko mine zeuketeta. Deitu ide amamari, aluba, ta nola dik izena ire lagunak. Luismi, Luismi, haze izena, 20. mendiaren bukaerarako. Menoi, jeloskora lago ba. Jelaskor ni, gehi batekin, mesedez. ta akue bukau zaitek eta Harri, ekarriko mesez makinatik. Bueltak hartu iretzat nahi baek, bizkarreko minalu honekin, bakik. Ze bizkarreko mindeko zupa? Gaua muitu izan da, ala? Ez tagin ondo. Tia, ni baniek etxea. Lo utxi egin da nitxok ta nekauta nitxok. Nire bai, batzue goizian goiz, jaiki behar dugu Nafarroa altxatzeko. Nafarroa zugaz goiz, neu beste bat hartuko neuke ba. Ta Harri, zein behar depa? Buruak esate zidak etxera eta eztarriak geratzeko. Ba, orduen laundu jasu espueli hartzen? Aio, Aio, gautxoriak. Bakterius, atera beste garagardo bi mesedez. Horri egina zagon. Izili zauz, Harri, zer dozu ba? Ezerrez. Bo zergatik ez doztazu zure bizitza kontetan? Ez dakipan ondik hasi neska. Edo zein abia puntu izan leike ona? Ba, tira, txikitan txakur bat eduki nuen, Tor, oso txakura laia zen, ta Euskal Herria niretzat ba, Euskal mundua zoragarria da. Oso egon pika batean, komunera joan behar dut eta. Alua! Tani amen, bere txapi entzuten. Ba, bakizu, Harri? Zer? Mutilo nazazu, pizkat astakilue. Aman gonapetiko indinu irten gabia, baina jatorra. Zu baineska ederra, bego, guapa, jatorra, azkarra. Ai, itxi begisak, patatero. Sekula eman dutzu emusui gozona emango dutzu, Harritxo. Ai, ni lerdua nauk. Bakterius aterako beste garagardo bat, mesedez. Lerdua naiz, lerdua erabatekua. Tira, Harry,
onartzia izaten da horreneko pausua. Zer egin duzu? Lagun bat mindu bakterius, lagun bat mindu ja. Verás unas letras escritas allí con el nombre y la fecha y el día en que fallecí. Festan